eta txurru nik ezin dut honekin. Bai, nik Yo soy de Bilbao, zu izan bazara de Bilbao. Zure histori baten intuziot. Hostia, bai. Eta ingo bazen du, Televisión Españolaz castingetan adalaku atzetik, eta gero de repente ETV izan eskera hau besti. Pasau da. Karo, beti, ez da belagatzen, bi katetan egotie. Neurien ikuste izan da, impresio puntu bat. Baina lehenengo eta behin, Alba Carrillo, liatu zarete, ez zarete liatu. Kontau hori. Lehenengo, tantaus hostien, la familia de la telera... Hostia. Influencerrak goia saritan egotia, bai, ez. Ez duk uste duzu networkinga goizeko hiruetatik aurrera egin daitekela txurru. Networking horrena, hiruetatik aurrera itzen da. Bai! Emozionala, laborala eta sexuala. Antroko komunetan, batez ere. Bueno, sexuala iruretan zugarriko zea, iruretan zeuzeiten, porque Zita romantikoak. Zemuz dauz egun bizitzeuen bihotza gontxe momentu. Hemen, elkarrizketatua zuzara, Bai, barkatu esatea. Normalean, beste pertsonak hitz egiten duela bastante gehiago, nik baino. Batez ere nik egiten dizkio dalako galdera gehiago. Niri be pastaten nik geixa galdetzotela beti. Kopi jarri nintzen, unean Madreiko lekutxo batera sartzera, eta disoziatzen, bi ordu egon nintzen, baina tipa super jatora maravillosa. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Maitia, zurekin pasa nahi ditut egun guztiak. Beitu, gaude martxoa amaieran, ez? Bai. Baten batek, oraindik ere igotzen badu, gazteazarietako argazki puta bat, ni ja, osea, benetan, ezin dut gehiago. Ba, nik osta esangotzut, nik ez ziotela superau ondino gaztea sariak. Eta panpin bat bezala eta Tesla batzutan egunero nahen zuten gaztea sari segaitxik. Ze, garai baten bukli neukezan, baina gero ja, denpora tarte luze bat pasau zan, eta gaztea sari xetatik barri. Ni ja, entzuten dut pin, panpin bat bezala. Ja, benetan, nire buruaz beste. Osea, ez ditut gehiago, maite ditut Jofe eta Jimena, baina ez ditut gehiago. Nahi duzu strepsils bat, oiane? La funda del momento una fotomia holan beti daukagertu nero arpegia. Esango dugu gaztea sarietan. Zer, komentaban bigu. Bai, komentaban bigu. Orain, panpin bat bezala, Jofe eta Jimena aipatu ditugula. Bai. Bueno, gaztea sarietan Jimena amarillo izatea, kristona izan zen. Ja. Eta esango dizuet neskak. Berba inotzen. Hau, itxoin. Vale. Osteguna izan zen, eventoa. Ostiralean, eretxera voltatzeko, altxasura, autobus paradara joan nintzen Bilbon, sartu nintzen komun zerri hoietan, intermodalean, talako batean, atzean neukan pertsona bat, begiratu nuen atzera eta, hostia, du, Jimena Amarillo. Saludo bizendun. Ez, porque bera lurrera begira zegoen, nire kriston resakarekin tipo, zain, ulertzen kriston usaintxarra zegoen hor sartu nintzen, ateratzerakoan ikusi nuen hor, da nik uste ikusi ninduela, baina, obviamente ez gara ezagutzen. Osea, ginen aurreko gunean, baina bueno, sin más, ez nuen saludatu, ez dakizagatik. Ni akortana, eldu ginen ba Euskalduna eta sartu beginela ondino makietako da gauzak itxeko. Hortxe zeuden. Bale, ba hor zeu esan, eta momento baten, gatu nintzen Jofe saludetan, ze Jofe bai badagure lagune, eta momento baten Jimena izan hotzen, zure fanaga. Ez izun ulertu, Ez, erderaz esan hotzen. Esan hotzen, zure fanaga, no seke. Eta, no seke, supermaja saludu ninen, bi mozu mostezan. Hola, miseles! Hola, esaten du. Ez tozten hori esan, egiz esan, zeuen olako motibaute, Osa, Daukazu pixkat urduri igual. Eta, zimaz, gero barrure sartu ginen, eta me encantó horren aktuazio hie, tio. Bai, oso ondo egon zen. A ber, gaztea sariak. Txango dugu badazpada, gaztea sariak izan ziren orain dela hilabete. Bai, baina, hau grabetan gauen ontan ondino guk nahiko resiente daukeu. Bai. Gaztea sarixetan, Kariz, nik pasaune ban de puta madre. Osea, egiz esan, oianen da nire urtizin gaina, ni pentseot, egun hortan ikusi ninule felizidade piko handi baten, Bai, tipo drogaute, osea... Bai, neuen, osea, hori da nire naturaltasune pozin gauenin. Bai, oso ondo, asko pozten nahi zugatik. Baina, superondo pasa, kriston motiba digeunkene. Zeunken. A ber, oian epe bat zeuken. Oina bat ninoaz partekatzen hori motiba di. Zu bezain motiba haue, ez zegoen inor. Ja, tio. Motibaute ez zegoen inor. Esango nuke, gu gustora ez, baina apur bat oinak lurrean, errealitatearekin jolasean, apur bat, zakit. Bueno, nik pasanoan oso ondo. Komentau bihot gaina, gaztea sarixek superondo antolatut egozin, ez? Osea, aurrerapenak egon dira ediziotik ediziora. Iaz ez ziren ospatu, zentzuzko arrazoi batzuengatik, aurten azkenean bai,
Eta ondo antolatuta zeuden egia da, hala ere uste dut hainbat gabezia ere bat zeudela, aurrerapenak ere bai, gero antro batera joateko aukera, sarrerak, kontsumizioak debalde, perfecto, eskerrik asko gaztea, zorionak, Eskerrik asko maravilla. gaztea. Egia da antro horretan ere, horrek ematen zuela ONUa, osea, la ONU literal, nazioarteko konbentzio bat ematen zuen horrek, porque hainbeste egiri nik ez ditut bardeetan ere topatu, osas nahi dut. Ez que, a ber, gauzi da, nik pentsu dut hasieran sartu ginenin geu bakarrik genguzela, eta gainak hortan hau janean sartu ginela, eta sartu da batera bi tipak eskainduzko esan pegatina batzuk inglesez. Inglesez? Ja, hori Zer bai da? izan raru. Baina, bueno, eta nik pentsa lehen gordu beti geu bakarrik ginela, gaztea sarixeako jenti. Eta gero derrepente, etorri zan pilo bat jente, eta derrepente antxoak latan ginen. Tu, nik joan nintzen komunera ez dakit Maria Blancorekin, creo, eta hor komunetako filak kointziditzen zuen pasilloarekin antrora sartzeko. Bai. Eta orduan, zegoen tipa bat, justo pasilloa eta kolaren eskinan, hor estroputz egiten edo horre barrera apur bat egiten, da orduan nik ikutu nion, benetan ikutu nion, Oie, montatzen. ikutu nion esateko, barkatu, joan zaitezke komuneko aterago, osea, esan nahi dut, Bai, barrurago, ze hemen jendea pasatzen dabil, da ni zure atzean noa, orduan hemen gaude estroputzan. Ikutu nion da esan zidan, que no me empujes! Da ni flipatzen, tipo, kari, ukitu egin zaitu, benetan eginen nola, mesedez joan zaitezkei, ¿qué haces empujando, Dani? Barkatu? Ni en plan de, kari, hasi naiz kickboxing egiten, Broma. ez pasa, zentimetro A ber, bat, genti zeba goten daulako rai haute beti juergetan. Inoizto duki burruka bat berabe. Nik ez da. Bueno, flipatu nuen. Musiki oso ondo, Jonkas egozan DJ modun, oso ondo Jonkas nik eskatu notzazan kantatxo batzuk, esto esan inbeni, baina bueno, ez euken denporaik, eske izezan oso harin, Ja. ordu bete hobi. Ja, baina kari, Jonkas, osea, bat jalen albuma kaleratu berri, nola ez idazu jartzen, bat, ez? Total, etxatzun guztabasiki bardin da. Bai, orain bai, adiskidatzen nabil. Bai. Amabitan. Amabixetan, Amabixetan izan zen, zaro! Momentazu, oza, amaitxu gendun, amabixek zoze gitxia, eta hartu gendun taxixe, antro horta, zeuezla, 5 minitxu taxizin. 20 urteko gazte batek zeraman taxia, oso fuertea. Tesla bat gainera. Tesla basutan entzun da gero, ez da izen bider. Gu, berai esaten, gure urte. Egia da. Maite Garmendiarekin, maite musu bat kari. Bai. Eta gero, sartu ginela antro horta. Eta hasi zen musika, da nik zuei komentatzen, gaude bat igual, abesti aktualagoak... Niri guztabi daten, Zan 2016ko mesedez, jai bat. Talako batean noiane begiratu zuen DJ-aren gana, eta 2016 party, claro. Niri guztabi daten. Everybody just dance on time. Niri ja, oza, irutzen zait txarkazo bat. Ez que nik disfruta gino antio, 2016 berez garaion badan itzak ordon, eruten ninun orointzapen honeta. Bat, 2, 3, gau osoa 2016, zein bar dugu jaunartzea berriro? Kotileuk, a ber, eske karo, ni bakitxaz batzuk, baina hemen sartzen di tijeretazuk. Niri heldu zait, jendeak esaten duela, Bai? ni pertsona batekin. Ja. Eta niri heldu zait, bikote bat, egozala, pertsona bataz, bueno, hortxe. Lizunkerietan. Vale. Zuri buru zabaldu zana, jakin nik gezurtatu dudala, gezurra Bi da hori. pertsonari. Gezurra da hori. Eta gero, nik neukan apartamentua hartuta, gonbidatu nuen festako pertsona bat Badakitzein. apartamentora. Bai. Lagun, Ke ba. gonbidatu nuen Baina nik eran apartamentura. sospetxau. Ze zeukan, fundamentuzko oe bat lo egiteko, nik neuzkan lau. Neuzkan lau oe, gutxi balira. Eta graziosa izan zen, porque antrotik apartamentora geunden, baina tipo bizirauten kebaba. Nahi dugu duruma. Kriston, osa, txaparroia ez geuneukan, aterki txiki bat, bion artean, bueno, heldu ginen, melaute, eta bidean topatu genituen jaiko beste 2 pertsona, gure oso lagun onak diren 2, ez dut esango, porque Esan niri. nahi duten, baina nahi duten esatea, baina... Buah, ze grazia, porque zijoazten biak aterkirik gabe, osea, mutila zijoan, tipo... Masma bustixek. Baina, osea, hile batzuk eta se la pelaba denak. Hombre. Elduinen kebapera, karo, kebapekoek rekonozitu zuten, nor zen,
Vale. pareja hontako bat. Vale. Bueno, kebaperan eskatzen zebilen Vale. talde batek. Vale. Eta hor bazileoan, bueno, izan zen, Ai, ama. kristona. Ai, ama, eski, imagina bitxotu limelaute pertsona hori. Bai, kriston, farrak neskak. Bueno, Bueno, listo, aizi, jazta. listo, entzularen galdera entzungo dugu. Entzularen galdera. Aste hontako galdera bialduzkue saioak eta hanek nik eskatu bari gainera, korreora helduak bideo bat. eskerrik asko bidali zuen galdera korreora guk eskatu gabe, mesedez. Benetan, sabeiz, abildua gmail.com. Guazen entzute euren galderi eta gero gonbidatuaz bata erantzungo amaieran. Apa, saioa tane gara. Eta ziko gea. Eta ikusi dugu zuen atanetan, behin baino gehiagotan aipatu zuela, eteko zutela entzularen galdera. Orduan, onamen gure galdera. Vale, urteko hilabete bat izango gaziate, zein izango ziatekete eta zergatik. Mila esker, agur! Hau pasaioetan eskerrik asko musu handi bat, baita izaituztegu. Aitzi, hau esan da, ja gonbidatu etorriko da, ordun egiturarekin, jarraituko dugu. Igual berak esango du Bilbokoa dela, baina Maiabiadetik dator zuzenean bigarren aldiz gure lehiaketa aurkezle favoritoa. Esto no es normalete biko aurkezlea eta Trivial Pursuit launoko aurkezlea. Konkisean ezagutu genuen, gutarrak saioan gero, gastronomadak saioan ere ikusi genuen, eta parrandan ere topatu dugu tarteka. Gure galderekin nola trebatzen den konprobatuko dugu, eta hau ez da izango trivial bat, baina badakigu nahiko joku emango digula. Gurera divertitzera etorri da, egoitz txurruka! Ondo etorri! Eskerrik asko, neskak. Bi aukera huesan, ala Bilbora tarde hon juti, ala hemen zeuekin egoti, Ostia! Eza imaginau, ze aukera zai izendan, eta ze topau, eta ze pentsa doan esan dut. Bai, zeuekin geratuko nazamen. Bazpa, jendeak ezaki baina pagatuko diogu, eta hori da igual... Pagatuko zeu kilometraje. Arrazoia. Bai, pagatzen da. Bai, kilometraje bai, txuro. Bere momentu nona etorri nintzen, noin dela 3 urte. Kari, Ez bere ziguten guri ere momentun pagatzen. oso pobre Bai, ginen. Ez geunken diroik. Baina Berez. oso leku politxak azue, eta asko posten azamen ikustie, eta beste ja nivel batez hauzia. Mítico, como me alegro de verte ahí, tía. Da, Bai, literalmente, tío, esa personalki eta laboralki ikusi zaitxu de azte bai modu baten ala bestea baten. Bueno, así. Bai. Malenekin lanen jote reporteri Bai, moduen. ostra, egiz, alkanzo Gora gora bihotzak biari. bai. Gora Karo, zu bihotzatzen. aurkezle. Bai, hori Bai. da, nogalesekin. Eta jo, ikusti danok pixkanaka, gora goiezela bai pertsonalki eta laboralki. Jo, guapo hau, tío, no? Txuru, atala Bai. izango da lagunen arteko aktualizazio bat. Aha. Zezuego zinen benetan zabizen hasieran, hasi ginenin, oza, nahiko igual lehenengo higitan ego zinen. Hasieran, Bai, hasieran. ez ne hortzak genituenean, orain. Bai. Eta izango da pixkat eguneraketa. Vale. Zenbat gauza aldatu di momentu hortatik ona zure bizitzan. Bueno, lehenengo hasiko Itxoin, galetzen. nire lehenengo galdera, eta txurru nik ezin dut honekin, baina... Ze Bilbo Maiebi izan bizu. Bai, nik Yo hori soy ikusi de nuen. Bilbao, Pero zu ¿cuándo? izan Nik bazara esan de dut, Bilbao. yo Zure soy histori Bilbao. baten ikusiot. Hostia, bai, oza, Trivial Pursuiten ibel, edo. Claro. Bai. Itxoin, eta gero, mitiko esaldia, Ez. porque como los de Bilbao, egiten ditugu gauzak a lo grande. Kari klitxe hori. A ber, baina beste lan be. Ez, baina da, Itxain gauza bat. esaldi bat egin dauen esaldi xera. Ja, baina txurru, yo soy de Maiabia. Bai, nik askotan, nik ez dakizu, nik banderan eruten dut deure herrixe. Mila berreu biztaleko bizkaiko herri txikixe. Ba, ia ba, Eta ukitxosun. esaldi hori zonaban, claro, los de Bilbao, tal, no sé qué, o gero altuna ya por los vascos, quiero decir. Bueno. Baina esaldi hori beti esaten dut, ja. A ber, ni juten nintzen Santanderra udalekuta, bere gara isen erderaz ikesta, eta nik izan eban soy de Markina Xemein. Ja. Eta inok ezek isen nun zoen, bueno, nik izan eban soy de Markina Xemein. Claro. ¿Dónde está eso? sin Bueno, más. pues sin más. Horregatik Kokatzeko, más. jendie Kokatzeko. kokatzeko. Eta ja, Kokatzeko. Bilbo inguruen, eta ja gero Bilbotik bal, eta gero ja hortik ja. Nada que ver Maiabia eta Bilbo, nada que ver. Bueno, sin más. Bueno. Kontu da, hasikoa galdetzen, ia zelan zau esan, Bai. momentu hontan, Hori. garai hontan. Jo, ba, posik, hiru hitz esan biharko banitxun, posik, arro, eta bizitzako momentu honen nien dudabari bai pertsonalki eta bai laboralki. Orain, hemen Bilbon zaude, edo Maiabian zaude... Hau esan eket donostin gauzela? Donostin Bai, gaude, noski Donostia. baietz. Baino, nun bizitzara, Madrilen grabazioengatik ez, nola zaude puntu hontan? Alba laboralki? Carrilon urbanizazio bardinen. Bai, ze. Horragoaz orain. Horrago iez. Ez, bizinaz baserrixen maiebin. Bai. Eta, bueno, ontxe hor geratuko naz. Baina gero etorkizun baten bastakit, bat donostin.
beste urbanizazio hortan, ez dakit. Vale. Baina Madrila ordun junetorri itxosu. Bai, junda, jorri. Itxen dudana da, igual udan bertan ditugun 2 hilabetiek oiru grabatu atope, baina gero junda torri itxen dugu. Bai, Vale. Donostin, esto nos normal grabatzen ditugu 2 egun astien bai, eguazten da bariku, bestela Maiebin, ez ditir, epizentrue, etxie bertan eukitzen dut, eta gero junetorri, Donosti, Madril, dara dalaku. Perfecto. Aitzetu zule Alba Carrion urbanizazioie, famoso askoaz biziza ingurun Madrilen, o zeintzu juntetaz ari Neu hor? normalien hoteletara juten az bertara. Vale. Anda, que tío. Produktorak jartzen dozta, ETB desberdina. Joder, Ja. desberdina. Jartzagatik ez dizu taxi bat ere jartzen. ETB jartzen zu, kotxie, o taxixe lehen, behintzat taxixe bai. Kasu honetan, dietak eta listo, no? Baina, Madrid beste historia bada. Andana biderlau da, zentzu danetan. Baina jende oso jatorra topatu dut, esatzen dabe askotan, kristelako oian bat izango da, o holan plantean sostien neuri hasieran, kontuz ebiltzeko, no? Baina, ez dakit, neui huelo lakuna zelako, bai, lasaixe, eta tipo normala, no? Eta jende oso jatorra topatu dut. Eta Vale. ontxe bertan hasinaz, Madrilen egizesa. Zeu beirek isesa oso. Bai, nik uste horrek be laguntzen dagoela. Eta horrek laguntzen dago, jende asko ezagutzi bai, baina beti, Ja. etxie jakinda nun dagoan eta lagunen nortzu diesan, no? Eba Soriano zer moduz? Maravillosa. Olako txida ez? Igual. Ez dut ikusi pertsona askar hauek. Osea, increíble, bizkorra. De hecho, nego oso germaniko nixetena sortan, Miren Nogalesekin bere Bai, akortana. Olako esan, no? Eta Mirenen soramen, soro puntu hori daka bai, no? Bai. Bai. Eta ni, por ejemplo, pues, yo que sé, de repente, etorri bizian, ez dakit, Pablo Alborán, o Pablo López, claro, ni un ere sarratxo, pues, ikasten ebien, eta esaten zaten, txuro, tú, deja y tira, hostia, tal. Yo, tutu claro, os imaginau, Claro. zenbat urte, stand-up komedi hori itxen, monologuek, eta no sé qué, eta ikasi naban neure, ez dakit, neuk beti oso... Estrukturatik aldera, eta... Atatzen, eta gerri zera hori eukitzen be, balasaixo ibiltzeko, eta asko lagundu ozta izan. Zelan ikustozu programa barrixe, zelan sentitzeza, aukeri motzuenetik ondo... Trivial pursuit launokoa esan nahi du. Justo, deitxu sostien kontako tzuet. Bizkor, neuan Bilbon. Bai. Sabamesen anaixiakin partidu bat ikusten. Josus, baina horaz deitzeko, Eta WhatsApp bat jaso naban. Josus. Jefe Maximo. Eta esan sostan, nerekin berbea etxeko... Baina ez hautze zen Máximo Mediasetekoa. Ez, Televisión Española. Eta ez hautze zen Mediasetez launokoa. Ba, Instagramentik eta, nik azkenin badakin esan etorri da, Vale. no? Eta, esan zuztan, berba itxeko, eta proposamen basakala neuretzako, eta pixka kontatzeko, kasu honetan esatutzue, pixka tanteatzeko, esatutzue, ze kontratu mota dituzu, esklusiba da kasu honetan katiakin etorri dana. Karo, beti, ez tabelagatzen, bi katetan egotie, Claro. Eta neurien ikuste izan da inflexio puntu bat. Ez decir, aurretik, beste aurrekari batzuk egon didez bai, jo que se, Aramendi, Albizua, hor azkenien, aukeratu biozu, odana dalakue, aurretik pasau da moduen, no? Eta zuri ez dutzu esan aukeratzeko? Eta neuri deitxu zuztan, eta nik esan dutan, neu ez dakit kontratuik esklusibidadia ETB-kin, baina imaginau, darroia eta 12 urte lanien Euskal Telebistan, no? Eta nitzako beti superimportanti da komunikazioa eta realixetie eta transparentixetie danekin. Eta nire maksimu hori da, eta hori izango da beti. Eta esan dutan, eskerrik asko, alde batetik, baina bestetik berra enbiarot neure produktorekin, azteko, eta neure zuzendarixakin, Euskal Telebistako garaiko zuzendarixakin. Eta esan dutan, txurru, arazo barik, tal, orduan, berba itzen dozu, planteatzen dozu situazio eta nontzako, ojo, karo, porque de repente Madrietik deitzen zaitxue, eta pixkat, nervioso jartzeko be, ez nigaitxik, karo, pues imagina. Euskal Telebistakoa? Euskal Telebistakoa be, igual pixkat urdi jarrilik ez, o lo que sea, no? Hanik esan dutzen, nire maksimo da, menegotie, zeuekin negotie, posik nau, ja 6. urtia daroia guia estornos normalekin, eta beste proiektu askokin, eta nire maksimo da, zeuekin negotie, eta bestik entzutie. Futbolien da pasatzen da modu, hori xetan da, no? Hori da, bai. Hori da, gitxeak horratzen, baina, logikamente, ez futbolista modu, baina, roi hortan. Eta esan ontzien, berra ingo dut, jakin daixue, dana mai gainen, ez decir, bihotza eskuen eukinet esateko. Oso ondo zure aldetik. Ez que, de hecho, nik uste, einaldozun gauza ikonena dela, porque danak ezagutzen gaz. Eta mensaje hau, beste gazte guztixen dako, nire atzetik etorriko diazen
Eta segontzako, eta tanontzako. Ez dut uste guri lagun hori Eh, deitu gaituzten. Bueno, neu oin dela urte bat ez naban hori pentsatzen, eta ikusi, jo que se, bizitzak buelta asko moten ditu, eta leku Ja. on bat Bai, ez izan daiteke. azten jarraitzeko, no? Eta, hori, kasu honetan, nik esan ziren, bueno, transparenti xeti guro dut, beti bandera horrekin, duda barik, hola dana lortzen da. Gero aukera dakazu, gero hostia jasotzeko, ala ez, baina, bueno, gitxer, nire partez, esatiko, bueno, egoitzen nila zain hau, neuk jodan guztizia jot, eta gero lo que salga. Orduen berbaina ban, eta esan hostien, bueno, txurru zuretzako dakau, lehenengo, tantaus hostien, la familia de la telera... Hostia, baina Hori ez dut hori konta, Hori hori Telecinco, ez? Hori ez dut nioz konta, baina bai, bere momentuen, karo, nahi sostien lekutxo batez hartu, ez dakit non, baina, bueno, aurkezle moduen, baina ez dakit aktualidad. Eguneratuko Prensa. dugu apur bat Osea- jendeak ulertu dezan, la familia de la tele da... De viernes, ez, Canal, adibidez? Canal Quickin, sálvese quien pueda zen saioa, sálvame Sálvame. izan zena... Baina nik esango Den neuke la familia de la ondorengoa. tele La gaur familia egun tele- Telecinco doela, Ez, la familia de Ez? tele, movida isen zan, Sálvame bukatu zan. Hori da. Telecinco. Eta bukatuta gero, hasi zen Canal Salva- Quickin, Sálvame se quien pueda, María edo. Patiño, Kiko Matamoros, Bai. Hernández, Belén Esteban eta ekipo guztixe Javi Odios eta demás. Eta gero, produktora lausak irustut isen zala, aukera mosotzien, launora salto Launon, itxeko. hori da. Ah, Inés vale, Hernandeken, vale. Inés, Aitor Bai, Albizua, eta bai. tal, no? Orduan, modu oso neutro batien, claro, ezin dozu Telecinco nitzen zan, Berdina, bardina Vale. egin, telebista publiko baten, zauzelako, no? Orduen, tante hau sostien, esan sostien. Ez directamente, baina proiektu barri bat, aktualidadie, atzaldeetan, karo, nik dana lagabinaban kasu hortan, momentu hortan. Wow. Ez hostien mai gaine Osea, jarri, baina karo, ez hostien. izango litzake Txurru eguneroko gustatu jatun. Karo, eguneroko, bale. kasu hortan bai. Vale. Qué fuerte. Eta orduan Wow. hor, eta ikusi zen bizitza zelan aldatu aldan, eta esan hostien, bueno, zeuri gustagu jatzun hori itxi, eta nik esan hotzen, bueno, a ber, neu egixe da, konkursuek eta familientzako eta asko gustatzen jatazela, eta nik hortik tiratzi gurot, eta nik klaro dakat, segura dodan, eta ze ez, hori klaro dakat, hori super importantea da bizitzan, oroar, laboralki Bai. eta pertsonaki bebai, Bai. no? Eta esan hotzen, nigaitxik, ninguna xot konkurso bat. Eta sortu, bueno, berbengo dugu, tal, pum, pum. Eta gero sortu zen, la familia de la tele. Eta Aitor, Inés, eta ekipo guztixakin. San ondo urten, eta justo junixor arte, aguanta beban, 3 hilabete, 4 hilabete asko jota. Eta apiri inguruen ditxu sostien, konkurso bat eskaintzeko. Hasieran, la dosera jumizan, ordu erdi, Vale. egunero. Despertino horari zuen, ordute isen, batzadeko zazpiretaro, más o menos. Baina, la familia de la tele txarto Vale. hasi zanez juten, esan sostien, txurru, posible da, aukentzie, eta ordu erdi bierrien ladozen, lagunura juti atzaldetan la familia de la teleko ordutegi hortan. Wow. Balen el cazador, eta el comín de lagunoko ordutegi hortan, aquí la tierra. 8-9, hola cosa zer. Eta, bueno, esan hostien, berbaingo dugu, porque, claro, gauza bada, komentatzie eta tal, baina gero, papel sobre mojado, no? Esaten da, azkenien gero, bueno, jartzen duzu nien eta gero gauzak aldatzen diez. Eta, azkenien, hori kendu ebien, eta politikoki zelan eguan sozialki guztixe, emosotzien importantzia gisa, kasu honetan, politika mai bati eta programa bati. Vale. Orduen zazostien, bueno, txurru, grabatuko dugu, ez dakik unora jungo dan, Vale. la dosera, la unora, quiero decir, oso volublia dana, osea, Ja. Ostras. telebista orokorren oso efimeru da. Orduan, horregatxik nire gustatzen jata beti, nire gurasoi bez esati ez ebez. Osea, Ezaun imagina. zien esan. Ez. Porque, ¿Cómo que ez? Osea, neure lagunei bez, ino ezi. Eh? Ikasi dudalako bizitza hontan, sobre todo lan hontan, hau oso volublia dala, oso Nola ez efimeru diezu esan dala. behar txurro? Ez, porque oso aldakorra da dana. Es decir, nik firmau arte, nik ez dut inoiz izebez esaten. Bueno, kasu hortan... Bai, vale. claro, porque esan, bueno, bai, izan leike, eta no seke, informazio asko. Bueno, firmauna ban, Kolombian, inaban, Bogota, Medellin, Eje Kafeteruen, Oianien, galdutare guanien, mitiko, jo que sé, Mesik bere momentu, bere garaixen, firmau eban. Guri futbolaz ez hitz porque... Ja, tal cual. Baina hori, ez dakit dano dakite, quiero decir, prekontrato bat firmau eban, Bai. Bartzelonako direktibo batekin, servilleta baten. Ah, ez dakit. Rosario, no, Buenos Airesen bere garaixen txikixi zanien. Orduan nik gauza praktikamente ineban galdute oian baten,
dokumentua bidali, eta firma unaban kontratua Televisión Españolakin, Kolombian, praktikamente Osto baten. Pasau zostan, quiero decir, baina, zentzu hortan, es decir, munduko beste punta baten, oianin galduta. Kolombiar baten kalban. Tal cual. Imaginau, galduta. Txurro, eske Feliciano basa, Eta marabia, eta zan, venga aurrera. Galdera badauket, aukeri egongo litzake, imaginau, zuk ez pasendun ezer esan, eta ingo bazendu, Televisión Españolaz castingetan adalaku atzetik, eta gero de repente ETV izan eskero hau besti, Pasau da. pasau izan da hori, eta kasu Beste hortan kasu, adibez, beste esan ingotzuen, guapo, edo hau. Hau, por supuesto. Bai, Osea, kasu, hau ala hau, zeuk aukeratu. Claro, gure kasuen, ez da iguela, eguneroko programa baten, egunero grabatu behar dozulako, bueno, zuzeneko bat izango litzake, orduan Madria jomiko nintzen, hain oitutia. Baina, konkurso bat, izen eskero, eta padasola patzen, kio decir, hemen grabatzen ditugu bi egun. Eta Madrien beste bi, con lo cual, eizenke, azkin hartu, grabatu, bateragarria da. gero hotelien, da gero buelta barriro, Donostira. Baina, txarto portatzen basa, eta gauzak txarto, eta spitzik itxen baldin baitzuzu, ba, gero, emaitza horre gongo da, bai. Ja. Quiero decir, gauzak ondo inzeinkez, da txarto eta, hori bai, ojo, Baina, behintzat, beti transparenti ixel, lehala ixel, ekipuakin, familiakin, eta kasu hontan laneko danekin, eta, guzti hori etorri zen, bueltan. Madre mía. Atentzine ditzozte... Apatxurru! Superrondo. Apatxurru! Makina itzela. Atentzine ditzozte bakarrik, ez ezati gurasoi da lagunei. Osa, nik ez hori emozine aguantau. Quiero decir, esaten dutzuet, quiero decir, eta esperientzian zeran gaitxik, dana firmau arte, eskata zebez esati gustatzen, duda barik. Elkarrizketia lehenengo partia zamaitzuku, eta oin gurekin Morio Blanco. Jesus! Baina zer ritmo itxuko hiek, behin ahi. Emaio negurra! Bueno, metxe daukagu gure kolaboratzaile Maitia, hemen bai pertsona bera Maria Blanco. Ongi Kaixo, etorri, Maritxu. aspaldiko. Gaixo, aspaldiko. Aspaldiko. Ja, aspaldiko politxo. Zaila Madrian egon nintzala, kurtxo Ja. baten. Bizirik Que me creo actriz y pues eso. Ja, gure entzulik reklametan egon di. Bueno, Maritxu baina, nun da? A ver, kontua da, gaur gatoz. Gaur nator gai batekin, oso, me encanta, porque da salseo, meti merdet, bueno, dana alakua. Bai. Eta da, influencerrak goia saritan egotia, bai, ez, osea, goi... Bai. Da azkenian, influencerrak, zu influencerra zea? Ez, nire urkez lienaz. Vale. Bai, Ez daukazu zeure burua Ez, influencerra. ez. Euneko Aurkezle. txiki batean bada Aurkezle ere. kazetari islan Ez, deskribitzozu. kasetari ez, nire ez. ez dudalako ikesi, baina Aurkezle. nire unas Horre gero sartuko gehan, vale. Komunikatzaile, Me vale. gusta, Ox, vale. vale. Bueno, ta kontua da hori ez, no baina ondala, Yolanda Ramos, badakigu zein dan, maravillosa, eta Yolanda Ramosek esatezun, nik goia sarita konbidatu diatenian, izan da, nominauta egon naizelako, bestela aktore bezala, behin ez diat egon bidau, eta oain izan da, atentzioa eman du, zenbat influencer egon dian, goia saritan, Malagako zinefestivalian, tal, eta pixkat, zeida pasatzen. A ber, honen ingurun nik ikusi neban Violeta Mangriñan iritzi xemoten, eta galdetzot berai, a ber, ze pentsan daben honi buruz, eta Violetak esate ban. A ber, ni, inbitetan banabe, ena izango ni, jungo estana. Obvio. Orduan, edozein kasutan, izango litzakela arazu, inbitetan daben horrena. Nik Obvio. hori be parte baten ulertzot. Hombre, a ver, eske, edo zein hemen guai, invitatzei gue Claro. urrezko baloia ematea, eta danogu baz. A Nos ver. la suda del fútbol, pero igual por esto, por el ver, jungo zeinake. Claro, Eta ni horra inbitetan dabe adibidez... zinemaldire, vale, banoi, Hombre, Ez? nena, por supuesto. Baina markak diru jartzen da bilako, quiero decir. Hori da, gauza asko Hori da juteia, sentido. influencer asko juteia, ze ez, hori da, markan ondorillos, tal, eta, bueno, nik ulertzet, egila da, azkenian, bitu, Andrea Duro bat, magisima, makigo Andrea Duro zein dan, Andrea Duro esatezun jo, aktore gehion presentzia eskertuko litzakela, olako sari banaketetan, zea, Norma Ruizek ere esatezun, zine espainolan festan. Bazkenian, zu urrezko baloian sari batea etzoaz. Y bueno, Ya. chica, no vas, pero ¿por qué no te invitan? Igual si te invitarían, igual irías. Porque azkenian da, claro, da espazioan, nire ustez oso importantia da, bai aktore, zine zuzendari, casting zuzendariak, makillaje, eta porque dan actores, detrás de los actores, osa gauza gehiago daudela, hori nik uste remarka hoi merdala, importantia dela, makillaje, kamarak, no seke, uste importantia dela espazioiek, olako pertsonak betetzia, baino gero, claro, el intrusismo, eta hortik pixkat zartu nahi duita, el intrusismo laboral, azken aldean asko egin izela entzuten, ez dakitzu behin eukidezun, o si te han dicho algo de... Ez. Porque nik ikusentzun ikasi dut, eta jo... Claro, gu horrazkenian, nik adibidez, nik ez dut karrera bat ikasi, uste ez dut ikasiko. Gradu bat bai baina.
Bai, bueno, como si no le estudia un grado, un tal, o sea, higienista bucodental, que tiene que ver... Ez daukela zer ikusiko Baina, sektorea. claro, vale. eta esan nahi dutena honekin da, adibidez, nahi gogoratzen naiz, kasten batean unian, eta reportera bezala lanian egon nintzanean, claro, zein berdet, esatezu, hostia, nera izpa kasetari ja, Lari gabe. udaran, hola, ezin, hostia, Maria, eta ez du zaude lanian, ni, zeingo, eta esan ez, bitxu, ez daka titulua naiz ontako ikasi, oza, obviamente ez gara gerauko etxia, no, ez teulagako itia. Horre Baitz, da, bai. zuk ez dakit txur gaina gaur, etorri zehala, Bai. esan dut, oste, importanti iruitze zait. Claro, intrusismo laboral hori, claro, egia da gauza batzuk nik uste dut, titulo bat eukitziak, ez dizu garantizatzen, Ez bermatzen, bai. bai, bale, indet kazetari karrera indet tal, eta jazta, eta bale, indezugu bai. Bueno, bermatzen dizkizu ikasketa batzuk, Ikasketak jakintza dazkazula. batzuk, Bai. gradu Obviamente, bat ez daukanak, ez Zegero dituenak. hori da, baina nik uste ja, titulu bat ez dizula iten, jazta, balillo. Bueno, desde luego Ez, hori ez. Eta adibidez, nori nik uste pasatzeala, kazetaritzan munduan, bueno, toki askotan infiltratzera, de repente kanpotik gatosan jendia, eta jo, kazetari bezala, venga, zuzenekoak inber dituzu tal, nik zuzenekoak indana, eta ez zitzaiten iruditu, oza, asko guztu zitzaiten, de hecho, da nere izpa ibiltza lortan esate jot, jotia, gure lanana, Baina egia da, claro, kazetari bezala tokatzi dakala, bideoak itia, gauza batzuk itia, obviamente, bertan ikasi dezuenok badakizuela zelan daun atzian, eta horre igual pixat gure esku dao esatia, ostra bitu, hau itia dakat eta honea jungo naiz, pero no nos vamos a quedar, no, me quedo en casa, porque como no tengo el título. Eta goia zarita, no edozen tokitan pixkat, ze hori da, ez, bueno. Goietan egon nintzen, invitauta Ah, bai, bai, ikusi nuen. Radio Televisión Española en partes. Ikusi Es nuen, decir, bai. aunque es- Oso aunque guapo es zeuden, moduan, bai, pues, kontrajetas. Paola Vázquez, Masterchef, eta gero neu nintzen trivialen partes. Eta nik uste, jo, lekue dauela darontzako, quiero Bai. decir, nik Mariak esan dagoena, bai, premiso sari importantik baldin bada, oso que se, futbolan, kulturan inguruen, musikan inguruen, influencerrak egotie, neuk Laura Escanes ikusinaba, Lola Lolita, quiero decir, hiru lau kontaute egon ziren, quiero decir, guai da, altabozara posgoraiu moduen, erabiltzeko, eta jende gexak ikusteko, da esposizio moduen, jo, jendeak esateko, goiak diez, tal, logikamente, ez da bela igual Lola Lolitan jarraitzeiek edo konsumiduko Cumbres Borrascosas, a la Más Palomas, a los domingos, pues no sé, baina, quiero decir, azkenien hor dauzelako, altavoz moduen, zera hori emoteko, no? Eta nik uste danontzako lekue dauela, eta jazta, eta nik ulertzen dut. Baina askotan Norma, erabiltzea ulertzen dut intrusismo Yolanda, hori, baina jazta. ez que igual ez baldin bazaude ez da No, no. intrusismoatik, baizik, eta igual titulu ez dakaun jendiaz aparte igual ez zaude, ez tezulako egon behar izan etzen. Nik uste askotan kulpak botatzeiala eta aktore munduan asko erabiltza, ja, jo, porque honek ez ditu klasekin eta peli hontan dao, tal, hor dao. A ber, nik Baizke pentsot, hor dao, zorionak, eduki porque horrea sortzaileen- jauzea. Azkenian, A ber, eski beste alde batetik nik adibes ikusle modun edo kontsumitzaile modun ikustot eduki sortzaileen papela gaur egun bebai dala eventuei dolako gauzei bizibilidade emoti ordun. Egisa bai, alde batetik pentsotela Laura Escanes edo Lola Lolita edo ez dakinik zein evento horta jutik bebai erakarten da bela aldi berin pilo bat jente, ordun hori ein handi baten bada bebai mesedegarrixe, gero ulertzot bebai ez dauela tanentzako leku eta aktore batzuk kanpungatzen dile eta hori be igual ez dala zentzuzkoena, baina eske gaur egun influencerren papela be A ja ber, holan bihurtu da, Nik uste dut influencerrak ez direla alako galetara gonbidatzen zinemaren errepresentazioan. Osea, Hori da. influencer hauek ez doaz zinemaren izenean Hori da. pelikula hau promozionatzera ez, de hecho, alako eventoak existitzen direnetik, markek promozionatu dituzte evento hauek, kasu hontan, gaur egungo marken promozionatzaile nagusiak dira influencerrak, eta orduan influencer hauek doaz marka horien izenean. Ez doaz zinemaren inguruan hitz egitera, ez doaz pelikula bat promozionatzera, hortxe egon behar dira, bisibilidadea emateko gala horri edo evento horri, eta gero aparte beste zati batean daude aktoreak, zuzendariak, eta estreinatzera doazen pelikulen representazioak. Orduan, niri esatea, influencerrek kendu behar dietela lekua aktoreei edo zinemari kentzen diola garrantzia, ez zait iruditzen, porque markak egon dira beti, lo que pasa que orain markek daukate
beste aurpegi bat, eta de hecho uste dut, erabili dela kontu hau asko kriminalizatzeko influencerren edo eduki sortzaileen lana, ze atera da klip bat zeinetan influencer batek esaten duen 8 apellidos vascos. bere pelikula Oso ona, favoritoa hori dela, bezala, 8 hori apellidos vasco, eta iruditzen zait, akats itzela, Bai. baina horrek ez du errepresentatzen Ez. eduki sortzaileen komunitate osoa, Ez. eta uste dut erabili dela kriminalizatzeko, eta esateko, zertan dabil hemen Lola, Lolita, bueno, eske bere lana. Esan dela, izelo la Lolita, noa ez dakiz herriz izan. Bai, baina bueno. movida da, nik junintzala, eta nik nire lana inaban, ez decir, nik goietan juten baldin manaz, eta alfona gorritxik pasau bihar baldin manaz, nik nire lanak initxun, eta nik ikusi naban Mamas Palomas primeranen, quiero decir, más o menos, es decir, Claro. badakita Aramburu Logiku. dagoela, Soroiz, Aramburu, Alauda, dauzela hor nominauta, tal, no sé qué, es decir, eta niri, Radio Televisión Españolatik, galdetuko hostie, zuzen sartu nintzalako. Informatu minimoki. Claro. Euskal Zineman inguruen ze iruditzen, claro, orduan, ni juten baldin manaz, errekopako finalera, juten baldin manaz goietara, segun nora juten hazen, nik minimo lan bat inbiar. Hombre, claro, baietz. De puta madre markak esati a la katiek, junzenke, txurro, de puta madre. Baina gero ni profesionala naz, eta nik sinema oroar nik asko ez dut konsumitzen. Baina neuk nire lana inaban profesionala nazelako, da juten baldin manaz eventu hortara, nik aurretik nire lana itxen dut. Bi esaldi pixkatik ezi, ose pentsatzen dodan, pixkat hausnartu, gero hori bota ainalizateko. Da esaldi bat, quiero decir, ya está. Bai. Orduen, Superados. ezin dala kriminalizau, baina, quiero decir, onurak dituzun moduen, bete beharrak be baditzuzu. Bai. Ja, baina petardona batek edo tonta batek erantzuteagatik hori, Bueno, ikusen a ver. nahi besteak ere tontak diren, ikusen nahi dut. Baina bestelan, ez dakit. osea, gero berape esplikau ibala, eta esplikau bala, bueno, momentu hortan urduri pinizala, bere lehenengo premixuk izezile, da zabala 8 apellidos vascos, eta, pues bueno, ya está, osea, Vale, a ver. baina hori da, aurretik lana ez tozulako. Ja, Quiero ja. decir, ni be urduri jarri neike, baina Bai. mínimo, Bai. 3 titulo, Más Palomas, Bai. Alauda, tal, yo qué sé, Ja. quiero decir, Bai. lau gauzas, oroiz. Osea, juten basa, zeu klase egoteko. Bai. Quiero decir, eta lan hori itxen baldin baduzu, ez tozu kagatzen. Naiz eta oso urduri egon, Bai. ez zure lehenko dixeixen, hori, holanda. Honi Baina ez da. lotute, esango gu aurtengo gaztea sarixetan, ez dakit estreinakoz, baina eukiguzela pilo bat eduki sortzaile, eta bueno, horrek Bai. emototzela gaztea sarixei bizibilidade. Claro, imagina hor, por ejemplo, Euskal talde batek ala bakarrali batek izati, ez jate ondo iruditzen, Ja. gaztea Horiz. saria batzutan, egotie Instagramer, o... Baina okeleuk esango. Da, influencer egongo batzuk. zan jendia, Hori justu izango litzake. baina egongo zan jendia seguruna honi, porque gainezke hori gaztea zaridan ikusi genuen zenbat eduki sortzaile zeuden. Pilo bat esan. Eta, claro, seguru Baina hori gure mesederako, seguruna Por supuesto. musikari asko egongo ziala, jo, bane ez diat egon bidau, ja, eta zein berdu eduki sortzaile horrek, barkau, ezke, zuri lagako izut, zuri lagako izu Ja. juten, eta, obviamente, gombidatu iate, ezke joan ingo naiz. Da, oso, ondo irutzeit, oso lizitu irutzeit, uste edozinek ingo genuken zerbait dala. Orduan irutzait hor debate hori daula bat, Ani Yolanda Ramos, ezke ulertze, jo, baina ez diate gonbidau, eta gonbidatu ziate nominautan eonian da. Baina Ja, gero, eta, nena, pues, que ez dakit. Maria, baina gero influencerrak beti egon diese blanco erre shortan bebe bai, quiere decir. Bai. Osea, Bai. minimak, baten kagatzen baldin badau, Es que ya asko diesela, está. eta asko igual ez dakate Total. zera, Obvio. bueno, gero pasatzen dana. Ez dakit Total. zeinek Bai. eta serialetan esaban, baina atzenengo zentzune ban, kombo perfektu dela junteti, influencerrak, musikarixek, eta telebizio munduko jenti, eta kombo hori juntetan dan bako txina, adibidez gaztea sariak, hortik urtetan dile, produkto, kontakto eta gauza honenak. Pues niri Orduan, ez bueno. zidan telefonoa eskatu, inork. Bueno, ez, Ja. baina ez kontakto lan direkto, baina, bueno, jenti ezautu, gero igual de repente idea bat okurritzatzu, bueno, izeleikela Matematekin liau. kantera ona, Bai. kantera ona. Networking esaten jako, bai, Networking. eta, de hecho, goietan ni julitzan bai, networking itxera, quiero Pues decir. beitu txurro. Totalmente. Ni juergi Niri botatu gaztea nintzen. sarietako networkingak eman zian pereza bat. Ez que ni Ez que nintzen ku networking itxa, bai, nik ez dakit iten, osea, azkenean, Hori lana da, komertzializate Ez. hortan nik ez Hori da. dakit. Betxu, Ez nire dakit, urtizin, gaztea no sé. sariak zin junitzen juergazu gotata, listo. Bai, baina horrez aparte, ikasiko oso mendik aurrera be bai, Bai? eta konturatuko sari danak, hori be, itxie lanan parte badala. Ja, Es decir, Gaztea sari gozatu, de da puta madre gutxi. pasau, Bai. gero gaztea saria, quiero decir, networking hori itxera, egoteko, ikusteko, ezagutzeko... Baina zuk uste duzu networkinga goizeko hiruetatik aurrera egin daitekela txurru. Networking horrena, hiruetatik aurrera itxen da. Bai! Emozionala, laborala eta sexuala. Antroko por supuesto. komunetan, batez ere. Bueno, sexuala Ai, Dios. iruretan zugarriko zea, iruretan zeuzeiten, porque vamos, te digo, Edade honekin zenbat ja. gauza graudian iruretatik, bueno, txurrutu. Ba, gauza horrenako pasatzen diezu, bai. quiero Buah. decir.
Sexua. Bueno, ni naiz. Ne, 3 aurrea, Bai, Bueno, bueno. bukatu zat emango dugu, Bai, Maritxu. orgasmotan ez Eskerrik gazartuko. asko. Ez gazartuko terreno pantanosutan. Eskerrik asko, cariño, zure Maria maite kolaborazioa. zaitugu eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, txau. Zer diogu? Zer diozu? Hortik hasiko gara txurrurekin. Vale, hortik hasiko gara. Gurasoak, amak. Ez, Bueno, ez. Porque tengo también para que contar también. Salzeu dauko bigarren parte ontako. Se buena la neuría. Danona. Danona. Baina bat ez bezuri. Bai, itzei nahi genuen tarte hontan, guk bizitzan izan ditugu ziten Zitak. inguruan, zita romantikoak. Zemos dauz egun bizitzeuen bihotza gontxe momentu. Kotxo. Hemen Hori elkarrizketatua zuzara, barkatu esatea. Guk ezigu hori konta guain, kari. Itxaron, Kontatu De nahi formación kotxo. profesional. Nik erantzungo dizut, txurru. Baina lehenengo, Aitzerantzua, Quiero serios? decir, azkenin danok Bai. pareko goteko, quiero decir, ¿no? Vale, Bai, vale. Karta guztixekin, jolasteko. oso ondo iruditzen zait, hemen ez dago privilegiorik, Vale. oso ondo. Orain erantzungo dizut, baina lehenengo eta behin, Alba Carrillo, liatu zarete, ez zarete liatu. Kontau hori, liausarie. Ez galiau. Momentuz. Baina bera saiatu Quiero da. decir, o sea, bai, saiatu zan. Eta Maravilla. zuk kalabazak? Ez, movida da, bueno, virala izan bidixo hori, Hori, bai. bostetan izen zan, Claro, hau zan pre-morning show bat. Es decir, Radio Nacionalen pre-morning show bat. Es Nola, altxatzen den Alba Carrillo, tu. Ostras! Ba, zuzentzen dau, lauretatik zeirak arte, da ni bostetan jo nintzen. Bostetatik zeirak arte. Ba, Torito, Alba Carrillo, increíble. Guau. Eta hor kontutatu nintzen, zedan entretenimiento. Increíble. Baina, gabeko amarak izango zien moduen, tu, baina, Guau. increíble. Eta brutala, super maravillosa. Oso inteligentia da, tipa. Bai, Oso ikusten ikusteako. zaio. Pizkarra, bai. Guapísima. Speech maravilloso edaka. Bai. Oso. Eta, bueno, por supuesto, zelako edan tipa fiziko hori da. Ba, horretaz aparte, oso askarra, oso bizkorra. Ikusten zaio. Eta gero, ze kamaleoniku edan, segun momentu zein dan, gauza bat, itxeko, beste bat itxeko, ba, espektakularra. Karo, neboin, aurkezle moduen, o komunikatzaile moduen, asko fijatzen az. Hortan. Eta beste perspektiba batetik, no? Eta inozu, buah, ki guapo, chaval. Eta igertzen da, hortarako jaixo dala tipa, no? Nik Baina jakin ligote nahi dut, duzeuen o ez Karo, orduan? zuri fitxea bota zizun, Bai. Karo, ez dit harritzen, eta bera ere oso polita da. Nire galdera da, gero saiotik kanpo ere Berbaizue. saiatu da zurekin egoten esan badaiteke, telefonu eskau eban, Claro, baietz. nik Bai, bai eh? nintzen nozan, pertsona bati, eta berra ginen. Ez dakizuk txurru zita asko izan dituzun, baina jakin nahiko genuke, Bakotxan zita surrealistak edo, bueno, zelako zitak eukigu zen nolan kuriosuko, barregarrixeko... edo hasteko, Zer? guri nola gustatzen zaizkigu zitak. Lehenengo Adibidez, bai, zer gustatzen zaigu lehenengo zita batean? A ber, ni munduko tradizionalena eta basikienana. Niri lehenengo zitan gauzandik, osea, kafetxo bat. sábana entre los dos. Honik, askotan, pasau jatan, ni tipo oso emozionaranaz, da nik dakat sensibilidade bat, es decir, pertsona batekin nagoa nien berdin jata tipa bat ezagutzen, ala lo que sea, no? Ala lagun bat, o lo que sea, laneko tipo bat, Vale. o barrixe ezagutzen dozunien, no? Eta nik ja badakit, lehenko segunduetan, tipa horrekin konexiñokiko dan, ala ez. Hori beti izaten dabe. Increíble, ni Bai. te lo juro, dala, ez dakitu virtude bat izango da, imaginatzen dut, alde ona eta alde txar hori dakabe bai, baina nik hasiratik praktikamente, ja badakit, zoze pasoko dan, guai, rollo hontan, ez decir, nik uste danak vibra baten mugitzen gazela, no? Mut baten. Eta ne hori ez dakitakat sensibiliade hori sentitzeko eta baloratzeko, eta askotan paso jata. Zertan eta ez dut igartzen faiatzen. duzu? Zeintzuk dira keinuak hori sentitu izateko? Igertzen da, ez decir, batzutan egoten da alako parapeto ez fiziko bat, eta igertzen da, ez da bala esebez, eta dinosu, hamen bukatzen da, porque ez que ez da esebez. Vale. Eta beste batzutan dinosu, wow, bai, tio, increíble. Bai. Hori da beste pertsona gustatu zaizulako. Baina askotan pastatzu hori, o ez? Gitxitan, justo kontrakue, porque orokorrien jendie, pues, bueno, ba, ezagutzen basabiz edo, tio, ba, jo que se, ba, pixkat, ba, mentalidade horrekin zoiaz, bai, no? Baina gero beste batzutan igertzen dozu, dinozula, ez, tio, increíble. Ala, bueno, red flag asko ikusten dituzu, osea, nik kasu honetan nire bizitza nahiko lasaixe da, eta nik ia bideratuta dakat, kolokoan nirekin etortzen baldin bada neska bat, ekipu eitxeko izango zen, da, mejoratzeko, hobetzeko, bera neuri eta neu bera, bai. Eta nik hasiatik ja igertzen dut roi hori. Ez dakit, nazelako igual exigentie, Exigenti za, txurru. igual horregatxik, askotan lagun batekin behar baitzen horren inguruen,
galdetu ginen gero buruei, igual zeba ez ditzugu neuki hainbeste pareja serio. Eta nik uste oso fisiologikoa dela, bai. Egun nintzen irakurtzen, dopamina bilatzen dugulako, bez pertsona danok, baina nio, por ejemplo, nik uste, hostia, Para hacer dopamina. Batzu pertsona batzuk dopamina horren bile ibiltzen gazela, ala bilar dugulako dopamina, ala... Osa, laster aspertzen zaretela. Bai, hori da. Orduen, asko gustau bijata tipa hori, sose eukitzeko hori bai, gero nauenien, 100%. Baina ez dakit horregatxik dan, exigentien azelako ikupixa bai. Eta bueltan be bai, neskak nerekin, Eta zeintzu izure red flagak lehenengo zita baten adibidez? Que no se duche... Hombre, aitzi, hori minimotzat hartuko, ez? Nik uste, eske, ez dakit, nik uste emozionalki sose espadau, ez dakit, pasau jata oin dela gitxe, eukin noan zita bat bai, aste batien, bi pertsona desberdinekin, no? Bi pertsona desberdinekin. Bai, eta super antagonistak, quiere decir, dinozula. Wow. Dinosu, hostia, que fuerte, tío. O sea, jakin badakizula, ez tala egongo bigarren zita bat. Guai, pues zerbeza hartzen duzu, baina jazta badakizu. Bai. Ez dakit, red flagak ez dakit zeixen hori ziren, baina igertzen duzule, ez dakit, esplikau ezin dan zoze da. Hombre, ni bai baukaz red flagak komentarixutan daulako gauzetan, Bueno, fascista bada, Hombre, ez, baina, komentarixon bat oitzen badau, guztian etxatena ja, lehenengo zita baten ja, ez? Ja. Bai, pero sea, por supuesto, moten da, quiero decir. Vale, ja. Baina gero, zelan aldatzen dan zita bat beste batekin inozu, tío, eski hau da nahi dudana, quiero decir. Zema ona de paso, gauz, ondo pasatzeko, ya está, pues eske gauzak errez jarri bidie. Ez decir, neuk berai eta berak neuri, ala zuk aiei eta bestieke zeui behai, no? Orduen ikuste hori dara importantiena. Gauzak errez jarritzie, ondo pasatzie, eta aventura moduen, ekipue sortze du hori, no? Ez dakizuei pasa zaizuen sekula, baina nik bai sentitu izan dut, izan ditudanetan eta normalean beste pertsonak hitz egiten duela bastante gehiago, nik baino. Batez ere nik egiten dizkio dalako galdera gehiago. Niri bepastaten nik geixa galdetzotela beti. Ez dakidan kasetarixen azelako edo mutiekin gatzen azelako. Ez ez da kasetari, da interesa dugulako. Ja. Eta orduan diozu, eta orduan beste pertsonak ez dauka interesari, konformatzen da, beraren azalpena ematarekin bakarrik edo ez dakit, baina itzi hori bada red flag, Ez da zerbait puntuala, osea, pasa izan zait, bastantetan. Ez dakit gizon emakume zera horregatik den, ez dakit. Pasa bizate, dut neskok gehiago galdetzen dugula, edo bueno, nik ala sentitu dut, izan ditudan kontaktu hoietan, baina... Bai, hori deigarri da, justo lagunekin komentabizoen eupen honoz, eta bai, danok sentitzugu askotan, nipe hori. Eta... Zeu bera geixa itxen duzuela, o arrebes? Ez geixa galdetzo gule. Interes gehiago galdetzeagatik, deskubritzeagatik, beste pertsona, no? Zelako dan. Osa, ni gauza geixa deskubritzo itxuazela beste pertsona horren gandik, edo gauza geixa jakitzen amaitzotela beste pertsonik nigandik baino. Imaginau, nik pertsona horri buruz, eia kitxetela bereko harriako X lan ditzen dizen, eta berak... Ze gustatzen zaion, ze liburu irakurri zuen aurreko hilabetean, bere amaren izena, bere lehengu zuen urteak, ze bidai egin zuen duela 4 urte kuadriarekin, eta berak ez daki zenbat urte dauzkadan nik. Inoz bai pasadari. Bai. Ez dakit genero kontua den, edo boterea... Ez que nik danetik bizizan, quiero decir, azkenien nik neugaz normalian berba asko itxen doz. Ja, nipe bai. Konturatu gara, txu. No, baina hori pasatzen da, eta hori, joder, tío, eta hori estrapolado, joder, bai lanien, eta gero hortaz aparte, baina gustatzen jata asko entzuti bai, quiero decir, berba itxie, baina entzuti bai, askotan hori importanti da, ez beti importanti da, quiero decir, entzuti, eta protagonismoe banatzie, quiero decir, por supuesto, eta nik entzutie eta galdetzie, da interes hori jasotzie bi partitatik, bilaterala isetie, no? Eta zita kuriosuei buruz, eukizue holan baten bat kontetako moduko? Nik zita batean, lehenengo zitan, botan nuen puzker bat. Bai, jo, bakiz egin da. Ez da normala, nik badakit, hau ez dela normala. Bona, itzi bada, a ber, bueno. Hombre, normala, ez da normala, eta gutxago neska batek botatzea puzker. Buena, itzi hori, tia. Zuk bota duzu sekula? Ez, baina, bona, hemen bestot bota. Zure bikotearekin bota izan duzu sekula? Bai, hombre, a ber, nire bikotearekin, joder. Ez zaitu sekula puzker bat botatzen entzun 4 urte hauetan. Bez?
Baina gauza bada botatzi eta sensatio, bai, quiero decir. Ah, bueno. no? Oianek esan dau, así que hor daukezu erantzuna itzi. No, ez botatu. Eta korroskadak, Korroskadak bai. Hostia, bauleku itxi bada, quiero decir, o sea, este igual kalien. ja, baina, bueno, osea, bastoker izan lagunekin, bai, sin más. Bueno, hori, bota nuela puzker bat, ez dut beti egiten, baina, bueno. Pues, Eta zuzatzun. creo baietz. Baina ez naiz akordatzen. Nora, bueno. A ver, eske pertsonalki puzkerrek ez diate importa, osea, nahi dut. Ja. Hombre, tipoak botatzen badu puzker bat, pues Txuruzuk? lo flipo, sinceramente. Bai. A mí, Inoiz a botazu? mí me la suda, por supuesto, quiero decir, Ja. eta beste, a ver, quiero decir, saiatzen za, por supuesto, lehenengo zita hortan, bere bizitzan inguruen galdetzen hasten zazenien, ba, ez esati, eta, a ver, chiquillos, ¿no? A ver, un poquito de saber estar. Un poquito de, por favor. Quiero decir, a ver, Dago eskandalizatu. no, joder, quiero decir, a ver, baina, pasabaldara tan... Dakat irudizio hor, de repente, oi, burrengo zita bat eukitzen doan nien, Puzkerra batako zu. entera, egon aditxo hortan. Gaur egun ez nuke egingo. Gazteagoa nintzen ere bai, igual naturalago, incluso, gaur egun, bueno, badago, ez, egoten jakite bat, bueno, sin más. Baina, izen zenike naturala eta gero Puzkerraik ez ez bota, ¿no? Quiero decir. A ver, ez da nire modus operandia, ez pentsa, nire bienik hor, Ostria, kaka egiten gainean. ostras. Behin izan zen, a ver, ontan Bueno, ya está, egiten bai, gara, bai, no? ya Ni está, guzti naiz, ya está. kontatu nahi zuek, koño. Niri behin pasa baten, da gaina, hone pertsonik igual ez da ikusiko benetan, sabes? Así que konta bengot. Zebez lan baki bera dela, baina, bueno. Niri behin pasa baten, imaginau, gatu pertsona bataz, da gaina izan leko eta ordutegi pixkat surrealista baten, Zer da surrealista, goizeko irurak? ez, oza, biherretik urtean itzen berandu, gatu ginen berandu, donosti, no se bat, barrenda. Eta bakarrik nik egin eman berba, ze beste pertsona horrek ez ban berba eitzen. Qué fuerte. Inoz itxate pasau, bueno, hasieran pentsonan, bueno, ba, gero esangotzen ordan, bueno, ba, urduri ongo da, o, bueno, ba, galderak ingotzaz, o besti, monosilabukin erantzu osten. Eta, fuertiena. Baina nervioso igualako, o Ez dakit, igual bere izakerian parte ez dakit. Eta, karo, ni honek arrotu baino inseguria bihurtu ninun, eta ni inseguriadiaz edo nerviosismuaz ondino berba geixa itxot. Gainera Orduan- oso entzutekoa zara, Ja, harritzen dit. bai. Ja, baina ez ban eitzen, orduan ez gaongo ordu bete holan isilik, ez? Hostia, imaginao, claro, Ez hori... dikasako berba. Quiero decir, erlazio baten, o zita baten zauzenien edo lo que sea, isiltasun momentuak, hostia... Ez que nik bete itxo itxuaz. Esatatzen euri ixesan, Ez. Teure konfiantza dagoenin, incluso ondo. guapo da, eta Bai. importante da, Ondo baina dago, bai ja. egixe dela, neu baten ezautzen doanien, Ja. isiltasun momentuak eta egotie... Claro. Buah, orduan, karo, ba, nik beti berba etxen baldin badu, eta besteak ez badu etxen. Egiten dugu alakotan, egiten dugu. Ba, benetan zabiz baten Isiltasun. sentiu nitzen, de repente, hasi nitzen, asako berba itxen, Joder, asako baina hau da, galdera me itxen. modu, eramen isiltasun momentu ez da, pues ya está, pues izango litzake, quiere decir, un poquito tal, no? Ba, Pasa batzu nonoz zita oso txarrik. ez, oso txarrik ez, danetik, baina goratzen dut bat, Bai. Bota. erakutziko zuet, izen bat, vale? Porque Vale. izen da nire bizitzako, bakizu dau, hitz bat, da disoziatziana, ez da? Bai. Pasau jatan oin Madrilen, gertu nintzen tipa batekin, oso esaguna. Bak izin dan. Niri Famatu. konta bizen usten, ez? Niri konta zuzten hau. Bai. Ez da akordatzen? Ez dakit, Bai, creo bai, ez. Ez que tamboran elkartu ginen de juerga. Ah, vale, puede ser, izan leike. Bueno, da... Bak izin dan, pentsot. Nik Hotel baten, oza, ni hotel baten neguan, da geratu ginen atien, eta bajatu nintzen, da jeep handi baten neguan tipasain. Vale. Ez dakit hori Taxista da. pribatua. Ez. Creo hori ala, bai, creo Bere hori ala. kotxea, Bere berak kotxien, sobrao, eta ikusi naban, y dije, hostia puta, acojonau nintzen. Quiero decir, Bai! ez na inoz acojonatzen, y dije, fua, chaval, te lo juro. Bai. Bai, kristolako zeramos ostan. Kopi jarri nintzen, juginan Madriko lekutxo batera sosartzera, eta disoziatzen, bi ordu egon nintzen, baina tipa super jatora maravillosa, eta, bueno, eta telebistan ikusten naban, eta ikusten bizitza guztizien praktikamente, eta horregotie berakin. Dices, Bai, listo, oza, ni cojones, dakitxetena da. Bai, no? Bai, 100%. Nik ez? Bai, Betxo, hau da. bai. Oza, hori oso Telebistan- fuertia. Quiero decir, Beti fuertea. ikusi izan dut telebistan, Ez Maria jatan- Patiño. Bai. Ez. Bai. Confirmamos. Confirmado, ni ¿no? Pentsan eman azala, bai. Wow! Estoy flipando. Wow!
Txurru. Orduan, beti guztetzen jata, nirekin itxen dabien moduen nube errespetu guztizan gaitxik ez kontatzea, baina quiero decir, publikoki jendiai. Claro, Hombre, claro, bai. Esango, claro. Bueno, Bai. gauzak nik uste guapo dauz kontatzea, bai, eta bueltan neurekin behi bolingo da, bestakit, berdin jata. Buah, chaval. Baina ikusi naban G-portan holan. Acojonatuta. Chaval, dije, ¿qué cojones, chaval, benetan? O sea, benetan... Nire acojonatuko nintzateke, te dire. Eta ondo beraz, baina. Potruek amen, chaval. Dije, baina gero ya lehenko 5 segundu gixen ziren, baina da, esan arte, hostia. Eta tipa, o sea, munduko tipa magena, Bai. maravillosa, eta gero munduko, nik aldera asko nitxun horren inguruan, tal, eta, bera, bueno, orkesle izan dako da, tal, eta, ze naturaltasukin kontatzen zuztan dana, tal. Nola elkartu maravilloso da. zineten, ze momentutan, Instagrametik. nork botazion nori Instatik? fitxa? Berak jarraitzu zostan, Vale. produktora bardinen lan inginulako, Vale. ez programa bardinen, baina bai produktora Produktora. bardinakin. Jarraitzu notan, berbain ginun, eta Wow. Madrilen eguan momentu hortan, berbain ginun, zozartzek, Aha. eta, increíble. Sentidu zen duen horra zirako zitan lehen esasun feeling hori? Bai, total, Bai. total. Eta hor bakarrik nahi naban entzutie, tío. Porque gainera ditxu begi super handi dixek, eta marroia etelea como que, tontotu nintzen hor momentu. Bai, temiduta zaude Ja, es que moten da, No, o sea, no, no, berbaz no. lan itxosu nintzun, Nik asko, o sea, es jata inoz pasa, baina da como que, ¿qué hago yo con semejante mujer más maravillosa? Yo no puede ser. Churro, gauza- txiki nintzen, te lo juro, es como... Es eta que moten da horren beraz pasatzen. naizule. Nunca dirá Sí, nadie sí, de sí. nosotros. Hola, hartu biko Baina, txiki nintzen lehenko minutuetan, a lo mejor, gero ya... Ondoaz ez dije, txiki bueno, zema. pertsona normala da, jo duen, iguala da, baina, joder, tío, urte askuen, Claro. pasau Wow. da. Idealizatutare bai. Total, ez da ikusti eta da maravilloso, Da tipa super maja, jatorra, da, bueno, Vale, errazio azken galdera ja amaitu behar dugula. Wow. Sexualen ingozitan bai edo ez? Bai, nik diot bai, bai. Bai. Bai, Vale, por supuesto. perfecto. Neskak zuek? Bai. Txegaitxik ez. Bueno, Kafia eta hame gero. txegatzen da. Bai. Bueno, kafea eta pur bat, geroago. Elkarrizketiz arratuko gu eta entzularen galdera. Venga. Entzulearen galdera. Beste gauza fuerte bat kontau bizku. Entzularen galdera baino lehen. Zer? Karo, ez hauste zue... Ze erakutzi behinketaz ez? Vale. Bale, ez esan ez ebes, Una polla. Una polla. No, itxoin. Oiei purdia, Filipas. Kaka inaban gainen, neu bai Baina, momentu hortan. ostras, txurru. Bai, super jatorra. Ostras, txurru, azako ligetozu. Baina itxoin. Zelakuki ligetozu baina. Pertsona honek bikota dauka. Ez dakit. Momentu Ja ez honetan. dauke? Ez dut uste. Ostras. Gauza bat honaz gatuza, oli osarie? Ez ondio ganez. Ondiokan. Baina helburua dago. Bueno, ez dakit, quiero decir, berbain jau, eta Ez que baina lehen- ez gauin mesno Madrilen, orduan. Zure bixotza momentu ontan galdetutzugu zelan dauen? Libre, Libre. bai. Baina inorre zautzen? Ez. Berbain dugu, baina berbain dugu geratzeko Bueno, posibilidades. aukera horrekin bai, por pentsau zeta bernatan gelditzu, ze momentu ontan bai zu eta bai bera publikuk Javi zarie Hoyos, eta Javi Hoyos. Javi Zuloak, Javi Zuluak. Ez que aurreko neska horrekin geratu nintzen, baina septiembre nixen zan. Claro. Orduan televisión espainolan agertu, baino Claro. lehena nixen zan, no? Entzulei esango Orduan. digu kamaratzean egon gara, Wow. aurreko neska hontaz hitz egiten da galdetu diot, ia neska ezagun honekin nun geratu ziren, porque Javi Hoyosek bestela Bai. aterako luke bideoa, eta kontua da, Bai. geratu zirela irailean, Mercado oraindik- San Anton, txueka inguruen. Eta Txuga hori zenean merkau ezaguna. hoi, jentez beteta agoten da, orduan, hori, irain izizalako ze bestelan. Wow. Imaginetaza, bisetako batek esaten da bela, zua zeukitzeko historixi, eta publiku itxen dela, ardureko leukizu horrek. Ke coño. Vale. Vaya dos tías, te diré. Ja, bueno, bai. Baina, bueno, ez dakit Ez, igual... baina, bueno, oso zaila xo litzake, Quiero decir, bizitza oso desberdinak ditugulako, quiero decir, beste nik uste tapo baten gauzala. Oso fuertea da, Oso txurru? fuerte da.
Wow. Oso Ez fuertea. dakiz zein dan fuerti haue lehenengo o bigarrena. Bigarrena. Igual bigarrena. Nire ustez bigarrena. Osa, lehenengoa bada fuerti, Kontestua ikusitxe bego bigarrena. baina bigarrenarekin ez zara geratu. Eta Ez, bigarrenaz, ez. nondik ez hautze zarie? Instagrametik. Arroba Instagram dena Insta, tia. Habrá que empezar a tirar. Eduki hau emateagatik maite zaitugu mil esker onena zara. Fetza naban, jo, etorri binaz da zoze kontau biot. Onena zara. Txurru munduko Zera guztixakin eta da azkiren, bueno. Jo flipo. Eske olako jendea behar dugu hemen. Bueno, entzularen galdera. A ver, Daukat beroa. Venga. Vale, esaioa eta anek bialduzko aste honetan, guazen entzuta Hau galderi. baneskak. Apa, saioa tane gara. Eta gazteiko geha. Eta ikusi dugu zuen atanetan, behin baino gehiagotan aipatu duzuela, eteko zutela entzularen galdera. Orduan, onamen gure galdera. Vale. Urteko hilabete bat izango baziate, zein izango ziatekete eta zergatik. Mil esker, agur! Nik argi daukat. Nipo bai. Erantzuten txurru. Julixue. Neu bai. Dudarik. Uda, Dudaipez, Jaixe, Geriko Jaixe. Carmenak. Uraldiona. Claro. Julixua. Garai estibala, eta hortik, bai. Julixue asko gustatzen jate, porque da previa, ¿no? Naixo Julixu. Como que da hasiera. Ja. Osea, bai, garai zoragarri baten hasiera da, no? Como que dana zabaltzen da. Baina, nik uste Julixue igual. Nipo bai, superrados. Ba, nik justo kontrako esan barri zuen. Nik Negu? iraia. Ez, iraia. Iraia. Ze, bai, asko gustatzen zaitu da, de hecho, nire urtaro favoritoa da. Baina, iraian beti pasatzen zait, nagoela udan izandako estasi eta zoriontasun horrekin, baina askotan aitziberrek ere behar du orden apur bat, kaos guztiaren artean, eta uda badan nahiko kaosa, jaiak eta parranda eta ez dakiz zer. Eta repente iraia heltzen da, eta nire buruak behar du apur bat, oinak lurran jarri eta esan, venga, orden apur bat, ja, zoratzen ari naizela, orduan iraia izaten da hori. Lanean berriro azteko, romantizatu nahi izan gabe lana, noski. Eta ez dakazu ez Erizan ez. hori da rollo nintzako, bueno, jente asko ondako eta holanda urte barri xeneru egiten dala, baina Bai. nintzako beti da septiembrea. Iraia beti. Urte barri beti iraia. Bai. Hori bai. Euraldi hona egiten du oraindik, Altsasuko festak dira. Bai, Izango da gustatzen zure herriko jaixe izelako zen, niri iraia egiz esan, bintxantzate nahiko hile... Podcastarekin hasten gara ere, bai, Ja. ilusioa berriro. Ja, bai, hori bai. Bai, Alan da ben proiektu guztaia barri gatzena. Hori da. Carmenak, Udi, Plaixe, ni horraz gatzena. Bai. Vale. Pues Ba, erantzun listo! de. Amaituta, tala! Oparia txurrontzako. Oparixe dakazu, Bai. neurentzako. Bueno. Humilla, Humille. Opari humilla. Ez da famatu batekin hitz egiten. Oh, qué bueno. Te imaginas? Zure gozari xekartzeko. Gozalduko ote dute bineska Ojo. famatu hauek Edo Alba katillo Carrillonekin, bueno, Alba honetatik. Carrillon ezagu. Hori Ba, zita pendiente. Eta albakin geratuko gaz. Vale. Geratuko naz, kirozu din. Vale. Geratuko ga. Geratuko gara, geratuko Vale. naz. Por supuesto, eta bizarro esartuko ditut, eta maravillosia da. Alba Carrillo da oso laguna nire lagunon baten lengusuarena, Zeina. dela Unamuno. Alberto. Guzman. Alberto Guzmán. Ez hau duzu Alberto? Bai, Nondik ez autozu ba. pues Ahí va. da nire lagunon baten lengusua, altxasune asko ibilitakoa. Claro. Bai, Ah, bai. Iruñan bizi da, creo. Bai. Talbaren oso laguna da. Oso laguna. Ai! Telebistan ateratzen da Zaizaren askotan. ikusi neban. Alberto? Itxain ez, bale, konfunditzena. Hori ez da agertu dana... Ez, txotxin esan egon, Hori ez da aktore lanetan oinasi dana, ez? Ez, kazetaria da. Agertzen dela hola alkandora koloretsuekin Bai. eta originalekin. Ari zenan. Bueno, hori sin más. Oso Vale. laguna direna, albata eta bera, eta aipatu nahi dizun. Beste Vale. bat. Eta benetan tipan maravillosi da. Bai, Inteligentzia emoten azkarra daue. eta txapo. Honena, oso ondo. Alba, musu bat. Gustora goza. Oso, urrengo baten etortzen hasenien, a ber, Etorrengo se zen. kontatzen du, Txurru puto honena zea, Baina tio. gordeot opari txiki hori zeu esateko, que decir, politxe... Onena. Regalazu. Eta opari txiki modueko. Guau. Danekin konpartze, danekin, zeuekin setxekukin ez, baina quiero decir, Claro. baina petitke moite moduen. Eskerrik Sentitzen asko. dut hainbeste jendeagatik. Ezin duela. Buah, txabal. Galetin gozke baina guk ez dugu sekulo Ez dugu desbeletan. top secret, sekulorus. Bai. Eta zema bider galdetzozkoen juergetanen niri. Bai, etxateskapetan. Hau zer itxu da, sekreto profesionala. Bai, total. Por supuesto. Ordu listo, bueno, txurru, onain izan da. Eskerrik asko. Baina, maravillosa sari, eskerrik asko neka. Zorte on bizitzan, profesionalean, maitasunean, Oso ondo, soy zitetan. eragarritxezan, majísimo, naturalísimo. Eta zeue bai, sorionak, podcast de arra dalako. Eskerrik asko. Eta ber,
togun tardatzen beste 3 urte, barrio betortzeko. Ez. Ez. Gonbidatuko Urte zaitugu... honetan gauza asko pasako diazelako eta kontako zuet. Vale. Ikusiko gara beste behin, gonbidatuko zaitugu guk egunen batean telebistan izango dugun saiora, Bai, vale? bai. Hor ikusiko gara. Perfecto. Baita ere. Manifestatzen. Manifestatzen. Eta benetan listo. sabiz, bai. Bai, Osa, por diot, supuesto. igual denboraldi honetan, bueno, a ver, datorren denboraldi zen. Datorren denboraldi zen. Eta entzulei, eskerrik asko maite zaituztegu, eta beste bat arte. Mozu Aio, txau, aste ona familia. pasa. Agur, Kariz.